Eta erronka nagusienak zintzuk izan dira azken urteotan? Jo, nik uste idazten eta aritzen gala, esketxak eta bai antzerkiak eta denok ditugula en plan blokatu nago. Oain, momentu hontan ez daukat ideia berririk. Gera oso autoexigenteak eta beti gustatzen zaigu egiten dugun emanaldia izatea aurrekoa baina hobea. Eta ja iristen da puntu bat, ja dela presio handiegia igual, gure artean. Lehenengo urtetan hori errexago zen. Bai. Bai, baina ja iritsi da momentu bat, horrek ja suposatzen duela kriston presio eta autoexigentzia guere kontziente gehala, baina jarraitzen dugu ze azkenean bastante ambiziosoak gehatzen zu hortan, eta bai gustatzen zaigu ez beti egitea, esaterako oraingoan bai gustatu, hasieratik nahi genuen bisualki eta holtzaren presentziari zegokionean, bai salto bat eman. Beti ere mantentzen edukia fundamentuzko zerbait izatea. Orduan, hor daude mila erronka. Esan dugun guzti.